Ieu, Gabon, Gabon. Gabon txateo jendeira. Ze moduza eta eskerrik asko follow da nahira. Eskerrik asko, Andoni, ire launek kanal ontak hartzatik. Bai. Ze juze moduza iz. Omentxe, ondo, zimos. Gogugin Gabon pixket, pasatzen. gogugin pixket Bai. espliaixo atzu mateo. Hori beti. Hori. Bueno, basaiat elkarrizketa batzuko ikusi jugela, o batzuten egotea izela hemen. Orduan bakik hasiran eskako jatenak, pixket eure buru aurkezteko, eta nundi gatorren, da... Bueno, ni Andoni nauk. No, naiz o nauk, etzigat. Nagen bezala, hori nagen bezala. Ikako modu Eta- etxe baldi mazak, ikain goia, inungo problema epa. Vale. Eta azpitiarra nauk. Eta, hoxe, gitarre jotzeat, oindala 5 urtetiken. Eta Xindua, nitxiok, bueno. Eta nitxiok bai momentun, Eibarreko talde baten, izena ikena Misen Abime. Eta jotze hau, metal barra rock progresibo instrumental. Ala hotzet ezoek. Eta, zimaz, hoxe. Ni oindala gutxi sartu nitxoan. Eta lehen honakean beste talde bat, baina hori lagain genian, eta oin nire talde bakarraek. Hori lehen kezkakuan taldea, ez? Bai, horiek. Apuntatu jat izen buru, baina YouTubeen da behire jardun dira, eta etxio gola, etzen duten ezea eta materialik... Ingenizkean, 3-4 kontzerto, txega zen majo genizkean. Eta, hoxe, jazta. Beste zerrez. Karras fuerte hazidek, kanaleo puntu gastatzen, nahi dugun kanta eskatzeo. Karras, hau ez momentu hori beste streamingentan izetek. Ezai kabroi izan. Baina huel jarri berko jat, zehan bat, nolaek, rekompensan bat gitarrizketatako ere, ikusi goiat. Baju zein eitzezio, Apolo, behai, eta pixket altza goiat. Baju. Oini urreatze baldi maizu goetu bat juoza, baina ba, hila zei, Apolo ikasek. Bale, orduan, ostia, endala 5 urte azitzean jotzen, Bai, Joder. alaxik. Ba... Nitxoan leno... Oin zenbat urte dauzkek? 20 inber, martxuan. Ja. Eta, nitxoan ni mitiko gazte zen inorrata hori. Bale. Ni olako nitxoan, enian zerre jotzen, nian zerre egiten. Eta gero nera ama zizitan gizon baraputi sartzen, etxikazioa, gitarre jotzeko. Eta ni, bueno. Aziran ez zen nitxoan. Eta gero, azkenin sartu nitxoan, klasiek, irakasle batena sartu nitxoan, urte bete indian da, nitxok. Urte bete bakarrik egon naiz irakasle baten geogortik aurreia eurek hau ikisiek dana. Bai, horiek. Ezke, irakasle horrekin, sentitzen nian, nitxoala beste ikisten ze, erakustu izkitan bai eskalak, do mayor eskala, ez dakize. Eta bai, ondo zeoan, baina ez oan nik nahi nian abezela. Nik nahi nian, kantuk ikisi eta zimaz. Eta horren hasi nitxoan, urte bete ondoren ni hasi nitxoan, kantuk ikisten ja. Eta ja autodidakta dena. Bale. Bueno, bakin normalin lau zatitzen etxeatela gitarrizketa asunto hau. Orduan, nola, misen abimen behandu sartu aizen, esabaio pixket mertzen asua izela talde hortan, ez? Bai. Orduan, klaro, Zati gazak. komposizio aldetik, igual lehenago komposizizuk ezin ditxi hau asko zein, baina bai, ai altzate zehoze berrixe manejatzen. Ai gaituk, kantu batekin nola egitu, baina, bueno, oso makalda, oso lasai, main goz. Igual estiluke hori eskatzeik, ez? Esan nahiat, nahiko, nola zein, baina kanbixo asko dauken da estilo bat. Ja, bai. Ez gerraxan, nik neuk ezintiat hain ondo moldau kanpo hortan. Orduan dek, behak iteikena eta nik ideiak ematez iskoat. Vale, orduan, jazda. betio galderie demokrazixala diktaduriek, esango jau, beste gitarristin diktadura badala. Olare ez dek, baina dek, behak esatezkik ideia eta nik oso ondo irutzezik, behak esatezkiken ideiak orduan, hola xizitek. Aurreaz. Bai. Hori, klaro, nik hemen galdera batzu zeuzkat dana ikizizko atena, baina adibidez zuei ezin duzte galdetu leleo musiki o leleo letri ez, leleo eta bukaeran, etziok zeik ez. Letraik etzakea. Aitorzuk, esateik imaginatzea da Aitor Suarez dekela beste gitarristi, esateik diktadura pura, bai. Por cierto, Aitor, lehen komentauzu bat Andoni, egun ematen animatzi nahi baldin bagen mendik denbora batea,
doble propaganda misentzako, eta niretzate, i ezautzia, ondo goke egis esan. Orduan, bueno, letrina ezin dira galdetu, baina bai galdetu lehatenaek, komposatzeako orduan, bueno, ik behintzet aitorreatik dakiken zean, leheneo riffegin jutek, melodixekin lantzeuzte kantue, nola izetek prozeso hori, baldakik. Oain egituken kantu hau, izindek, ez ekinean zein gutxora erakakenean riff bat ola behakin dakue hortxa idien ez ekinean zein, eta derrepente bilagenean bateriekin dako zabat, baterien pista bat bilagenean nola, behak itezkiken hori dako bat, zainen, ostia, guapo zeuk, eta horren arabera indiago gehien bat. Vale. Orduan, kasu hortan, ritmikatik hasi uste. Bai. Komposatzeako orduan, gauzek etxetik jutetuk, plan MIDI o Guitar Pro hola idazte uste, o nola jutek hori? Oaingo zindeuna bintzet, izindek aitorren etxin gera gaituk, iruro geratzaituk, eta ez tetzekena hor gehien bat. Gero aitorrak iteskik riff hau indiat. Eta, izimaz. Bai, gehien bat bertan ite hau. Vale. Hola. Hake bidea hoxe lokalin ja formi iman, ez? Eta lokalin ensaiatze uste uste lokal bat ensaiotako. Bai, ensaio lokalin te hau, bai. Eibarrentzak hau, bai. Vale. Claro, hau, galdera hau eguel kompositore principalantzat izango joan gexo, baina ik teori musikali bat dakik. Irakasle horrekin da ezuan ezer ikisi teori aldetik. Nik ikisinean dana urrengo urtako ja gaztutanak. Eta nik sekiat LH-en eskolan eman dion musika eskolako hori, musika klasetako hori izaket, beste zer eziket. Alaren meritu garra hauek, esan nahiat, gero, da hori nola moldatze uste, gero, adibidez, misen sartutzen inkantu ikisteako orduan. Aitorrek erakutsi zitzean kanbixo danak eta gauze danak, o... Gehien bat, pasatizkitan taulaturak, gitar prokuek, eta nik hortik ikisi nizken. Denbora pixke pasauta gero. Bai, ostia, musika zaileak, ez, jotzeko? Bai, bastante. Ja, nik hainbest aldiz joizke ja kantuek, ja batzuk automatiko orte ditukela, baina riff batzuzedek oaindiken etziketena ez da zerre jotzen. Gizton gizki jotezketenak. Geo sartu bat juk riff komplikauen atalin, baina... Claro, ik eure gauzek sortzetuk, zea taldiz aparte eta eure ideiak eta grabatzeko eta otxure eukitzek? Ni iteat, joeteat eta bertan geratzik dana. Ni ez diat ezer grabatzen da... Pena hori zakea zen nahi diat, baina ezke dek jartzen aukenin jotezkeak gauzak, baina gero azten auk grabatzen bezala eta etzik ezer okurritzen. Eta dek, kizton ataskauta bezala nitxok, puntu honetan, eta txikiat zein horietan. Egiz esan bat grabatzeko programak ez ditu oso intuitibuk o nahiko atzeakai eman hori dio normalin, ez? Hainbeste botoi da, hainbeste zea. Horiek gutxera kontrolatzen izkate. Indizkat coverrak eta hola, eta pixka saltzea izkat programa horietan, baina ez da programien arazu edeko, hoxe. Etzikela, grabatzen azten eta etzikela zer okurritzen. Eta, zateat, ostia, hau mierda bat, ez dik merezirein kortetzi. Eta zenbat aliz borra gola, eta azkein ezerrez. Ja. Igual lehenaek ja aurretik idei pixket landu esango genik, baina neire pasatzen zitek. Hor, tamak youtuberra zautza aldek. Tipo ara egintzian bideo oso on bat, guan improvisatzen da, tipo hor basatein kistona egiten nola, zea. Da, bueno, ondo earki irten zigoen grabaen goia da, tipo, lurrea aroitzeoan, hola txorra bat etxezian. Bai, nina gutxo era. Nik usteat etano gala. Aimarra esateik, aipa Aimar, aspaldiko, ja bizitzak ez di denbora ematen streamina ikusteko, beraz Prima usten dut, eta bani, jo, ondo zeik, hombre, eta non dago Prima? Hemen ez du sonatu, Arki. Naldi pixkia teknikin sartuko batzuk. Ze, igual gitarra teknikoa gitarra sortzailie baino. Bai, ni dana teknika, bai. Vale. Rutina ibal daukek, praktikatzeo. Ez. Ez, nik iteat, egunek zazkeat, igual ez dela joriten, da beste egun baten igual pasatzeat 5 ordu gitarrekin. Orduan hartzeat eta iteskat, zima solu jo, mierda jo,
riffek jo, eta gero tontu nahi pixkatin. Baina ez rutinek ez. Vale. Bere garaxen irakaslein praktikatze guanin da, ordu nivel bai berkoituala mitiko etxeko ariketa da zea hola, ez? Bai, Eskala gora bera eta... Urrengo klaseako eskala maior hau ikisita. Eta orduan ematen nian baino, jazta, ez. Karraxe esateik Andonik ne irakutzizik. Eta Tejek esateik Andonik tontuna asko iteik gitarrekin. Bai, bastante. Ire... Kantu tonto guzti izazkiat. Adibidez? Bob Esponjan edo zein kantu. Eta olako mierdak, zimat mierda. PPO himnue jaingok. Ena okorra horiten lauan. Bai, hola, mierda guztiek zazkiat. Vale. Ze teknika gustatzen zatxik? Lan, zein ditu gola ire teknika favorituk? Ez que leheno nintxoan oso zuipikin. Dana zuipikin egiten nizkan. Gero, japiskerra egin nintxoan zuipikin ekin, ze... Ziat, gero nintxoan ataskauta bezala, ezin ean ja beste nivel horta pasau. Ja. Eta orduan, ja lapiskela gain diat. Zuipikin da bain... Beste nivel horri zerri hotze jesok? Ba... Jason Richardson etzik ez zautzu aldeken. Zautze, ja, hori jadek... Ba, nivel hori eta. Vale. Aurrekuek jotzi bezazke baino, gero Jason Richardson aztek, zera... Aztek olago egiten da, ja hori egiten ezin diat. Horren, ja pixket erraien nitxoan. Egiten da... Gero... Oain hainau ikisten, praktikatzen, thumping. Nere teknika, main teknika hori deko, momentu. Da, ze teknika hori? Thumping dek, biez potolukin, soinu perkusiboa bezala hola itie. Bueno, perkusibo o doinure bai. Animals as Leaders rollo hori, ez? Bai, hori, Animals. Bai, de hecho... Esan. Ojo. Bueno. Esan berrian nola daike baina gura. Ez joizak, esan. Bueno, batek. Biez potolukin, iteok bera eta gero gora. Lehengo. Eta orduan, lozitu bi golpe, hola. Gero, hirugarren agitzeiok, erdiko, lehengo bietzake. Eta hola, ja hiru golpe. Laugarren nahi, erdikukin ja. Bosgarren nahi, bosgarren ja. Eta hola juteiz patroiek iten hor. Hostia, latza hori teknikia. Dek, hasieran oso txungue, baina ja oitza izenin ez tekain txungue eta dek ja ekizton guapuek. Demorazun mierda horitia. Proba, ja, molausik. Oso guapuek. Lehen pentsaia, direktu da ikusten da zea, eta hasiera betzena, bajista ipaldo gebe. Etzio bajista egaz? Ez, baina... Gupi gitarra eta bateria. Animals as Leaders tipoa total, ez? Bai. Etzea zen berrean, diskun baju ziok leku batzuten bai, ez? Bai, guztiat kantu danetan leku guztietan bajue. Baina zeok, guztiat aitorrek behaurek erragotapean etxeko bajo batekin. Zaek etxin bosoako bajo bat ola, ziat, bajo merkeoitako bat. Eta horrekin grabauta baino, orkizun ondo zonatzek. Bai. Eta gero direktotan daite hau, portatilekin atatze hau, bajue. Orduan bajue betia hitzek, nahiz da ez jokuk. Vale. Da ez da uste pentsaute bajista bat inguratzie o porkulo hartu goi be? Oin gozez, etzikat. Vale. Ondozio, lasai. Bueno, bakik elkarrizketa guetan egoteala gauzea dekela tapinan testa. Sorprendeme. Egun hau pentsatzen tapinen honetan, eta txikia zeho. Adidez, gaur ikisiat, gauza bat, lehenuotik ikisitan etxo, baina gaur bukain dat ikistie. Tapinek egin tezikela hola. Animals as Leaders jotzie, erresa. Gero hori Animals... Zumaz. Ziket,
Zose jotzatik. Aprobau, ikusteat ondik ez da hola tosine jotzen bezala, baina aprobau emoaiat intentatzatik bakarri, txapo, kalafea bandek esateik ai ama. Aio, macho. Da, teknika hori oso guapu, gaina garbixen eki txungu, azkenin distortzizio intapinei beti atatzeixok zuku etxo ez, baina garbixen... Ba, pixket, Ez da eroso. pixketia soinukin sartze aldea, ze ibiltze uste, sonido aldetik? Nik zakeat pedalera bat, izena ikena Line 6-en Pod Go. Hala? Pod Go. Eta tek pedalera dana dakekena hor, ampliek, kabinetiek dana. Orduan, iteat hori, mesa sonido bat pasatzeat, eta hortiken lokalin altausta. Eta aitorrek zakek pedaleri izin berrin Axe-Effectsa, osea, erraka. Bai. Gero direktotan horrekin, ez, bisok? Bai. Zakea intentzio erosteko bat, kabinete bat da. Pantalla bat, erosteko intentzio, eta zea linea bigaldu berrin, linea bakarrik bigaldu berrin, kabinetea eta horren direktotan da sonido bio eta intentzio bat zakeat, noiz inguraten etzekiat. Ja. Pedalero hoxek ze preixotan ibiltzet juk, ze behotzen aziten atxiok, todo dios ikustea ja horrekin? Ja, bai, oso nahi duke. Emate komodidade bat. Ja, horretik. Dana bezala dakek, 200 eurotatik hasita, 3.000, 4.000, 5.000 euro arte. Dana bezala. Ja. Normal batek nerik balio eskik 500 euro. Eta zeok kiztan ondo. Hala, ondozio jaili, kontun hartu behiat. Nizo mitiko Line 6-en pod, baino, giltzurrune. Bai. Horri, ez dik ondo sonatzen, tio. En plan, oindala 20 urte ondo sonatzen zian, baino ja gaur egun oso atzea gaute ziok. Nere pedaleriek pod horren jarraipena bezala, ja, hobeto, berrillo, eta ja, okizon ondo sonatzek. Da, zea pluginik da ibiltzalde ordena oran? Bai, etxin zaibiltzeskat, neural DSP-in pluginek. Zazkeat, bat erozinean. Bat erozinean, bai, 14 Kali suite, txurille. Hori ikusinean zenean, ostia, ezka ondo izan atzik, erozinean ofertan zeban 50 eurotan atzik azmaten. Bueno. Bere segun euro balio zizkan da 50, eta horren zenean, atxea. Eta besti ezazkea pirate auto. Baina gehien bat txurille biltzat, nire ustez onena horiek. Ega horra ezateik, nik ibilitau gandonik pasautan nire plugin kamelju edek. Tim Henson da Petruccinan zai alao. Eunitxoan behitzen, baina indala pare bat hilebeteo. Tim Hensonen atauan eunitxoan behitzen da nian lortu, eta japisket aztu indiat. Ondi etzio. Betan, txuri hori, aetzeoko indiken? Diztitxe krakeu, ni betire astin behin bare, betuitea da baina ez momentuz rusu ez die krakeu. Fortin hori hain ondo sonatzeik, ez dira zerrek hilo behar, nire ustez. Pedalerik ondo sonatzen, baina tek etxin kiston perizimatik, hori montatzen azti horren. Eta direkto, tarjeta sartzea, eta... dana hor dago. Bala. Gitarra ona ampli txarrakin, o gitarra txarra ampli honakin? Nik, oindela 100 urte, zango nian, gitarra txarra ampli honakin. Baina oain, gitarra ona ampli txarrakin, esateat, krakeau eta pluginek dazkek gratis, literalmente. Baino direkto baten, en plan, iso berde esena iso batea daukek, en plan, jartzei be, Gibson Les Paul Custom bat, Academy 15 bat iso batekin, o jartzei be, nire gitarra txuri imita iso guarro hori, nizertzaiat. Inaekan mesabu isegin. Txikat. Zaile de kalderien. Bai, zailek. Sonido obio dudeipe amplionaketakoik. Sonido euneko 89 amplitik zetorrek. Baina... gitarra ona jotziek ematekin placer hori. Hori alaek, bai. Gitarra txarrak ezindik eman hori. Ja, hori alaek. Bai, baino ez zain beste. Txikat. Neutral, orduan, bale, lasai.
Bai, erosteaz, eta nik eukitzaz Dudeipe gitarra ona. Esan diaten agatik, leheno. Vale. Ze ampli bat niko hain itxin, etzakat amplik. Ja. Bueno, etxinez, Ez etzakat que amplik. ez tek ber ampli bat azkenin, ez? Dana pedaleran o pluginekin zakat. Etxin altahozak ibiltzetu o kaskukin manejatzeiz beti? Gehien bat altagozak. Nire bizilagunek emarri guztai dezu klase, etxibeko entik ez esan. Ni zebida jotzen. Ze altagoz rollo hauek? Zaskeat, ojo, nire amaita, usteat bodan, errealazizkoan altagoz batzuk nire tiok, dekola, kriston altagoz hona hitu gaina da, etola, ekipo musika bat, eta inean, eiek etzia beni biltzen, eta horren niretzak hartu nizkan. Bai, bitu, nahi bak erakutzeko isket. Tzigat ikus aldeken. Bai, ostia, eharra. Bai, altagoz bitxu ditu. Eharra. Eski, oi. Eta, zakeat, tarjeta sonido area konektauta, eta kizan ondo sonatzik. Piano bat ikusi dator, pianure jotzek? Intentau. Bazakean intentzilue jotzeko baino, ikisteko baino, Ja. Txunguek. Eta ez zakeat hain beste denbora baino, hori ikisteko. Beste bietz bat eukitzeok posibilie eukiko bauan, nun da zeatik? Nik eukikonean hauetako bat gehiago. Ze askotan izin diatola, akorde olako raro bat, esatea, ostia, etzik aiatzen eskue, ze hamen beste eskuan nahiat, beste bietz bat nota hau jotzeko. Hori, beste bietz bat ola, bastante ondongo. Zimaz. Kostatzez egin teknika bat? Zuipikin, baino dekenin nota bakoitze, soka bakoitzin nota bat jotzeken nin. Bale, a ver. Zuipikin ikitekenin, hori, ondo, baina dekenin zigatu lertziken, hor, hain... Bai, esatek azkenin nola... Nota bakarra sartze hori kostatzezakela, ez? En plan... Bai, eske pestitek... Itekenin, ja pixket, hola, hau eta... Ligau hosek. Hau eta pixket, bai, pixket deskantzu bezala ematezoat eskuiko eskuei, eta hola, ja, hobeto situatzen hauetan. Ja. Garbi jotzie, eta azkar, asko kostazik. Igual bat lehenengo beste sweep tipu gina zitzea alako da, oin... Bat barneratze ganin zaila izetek, beste bat zehatzi ez. Nahi hori adibidez tapinei pasatzitean asko, en plan, nik isinean mitiko jotak edo tapine, dekela, hori, goxen, behien, erdixen. Hau, klaro, geho adibidez, satrian intapin bat guan aldatzen gute guala, ze patroiek aldatzen da, zea, klaro, patroi bat egot jutea honin ja bestie, zea, etxesak, ez? Vale. Kontzertotan da, jotze ganin baltzioa, eske bai basea bada, hola, eske ezin di ezetzik izan. Beste erabatean galderie, ze partetan sufritzek direktotan, en plan, parti bazit horrek, venga, konzentra merdea, ze partetan hiltzea izola? Ba, esan diatena, zuipikin hori gure kantu bateku, iteikela. Iteik, hola. Eta horiek, Keyston azkar, Keyston, desastre joia baino, Keyston azkar, da Keyston dana precisamente inberdek hor zartzio tapin bat hor. Eta parte bat hori, Dudeipe. Hori tortzeken bakoitzen iteat, ez ikaina, riff hori osoik, ezke hola dekitzek. Horidek riff osue, eta horidek velozia dantzara. Desastre joia da baina.
Baina ulertu dek, gutxo Bai. zua faiatzaten, zua sufritzaten. Ostia, eske oso txunguek, ostia. Bai, parte hori mortala ekitzikat nola okurriziko nahi hori zartzi. Etan. Jo, hau ja nire gauze pertsonala diri pasatzen zage, baina olako grupotan da askotan zaila izate nola, hainbeste amalgama egotean, hainbeste tempo amalgama esan nahiat, duel batea zaudete, tupa, de repente, tikitin, tukpa, olako zeak zemuz. Ez horietan bastante ondo. Hasieran kantuk ez nekianin, nisken izautzen kantuek, hori guan, liada bat, zerek kantu baten igual, otamar olako aldakera zudek. Claro. Eta ordu hondek, ostia, oain zertzetorrek, bale, hau zetorrek, baina oain jaik isitagunez, horiek ondo. Horietan ez txau baterazek. Gehien badek, ola teknikak eta askarri biltzitu ben horiek. Ja, esateik antzenik kontzertun sufres más hablando que tocando ese riff, ja. Bai, ala dek. Hori zezentutan? Hori baterile dek. Osea, antzeni hori. Vale. Ba, nire aukela, kontzertutan ez dian egitzei. Gaina, bestiek itzaite bede, hola, kontzertutan da erteraz eta hola itebe, nik erteraz etzikiat, ez zerre. Orduantek, holaz, jungo eta zango hola, si, soy Andoni, eta etzikiat. Eta botako iskeat, la mapa eta holako botako niskean, orduan, zateat, ez, nik ez erreztian nintzen. Vale. Zimaz. Kontzertuetan nervioso naiz? Nervioso teaiz? Oain ez. Zimaz. Geixen bat esateat... Lelego kontzertu da bai, baina... Geixen bat esateat ez kontzertu neotatik bakarri, baizik eta nivel hortao musikie direktun jotzeatik. Bueno, ez, dek kontzertu ertetzekena eta aurre, jazta. Bai, izango ja, ni martxun amabixen kalazea eta zuek ikustea jutu azmugin hau, Eiberren. Ordu eba aldakiu? Ostia, zantzia ben, baina no koratzen. Gero zango jat. Entera batxu. Bilatzen behiat. Ondik, aztixe bazio eta. Ez, baina esan behar nian, ni ikujunguna hola ikustea, da hila zaiz, eozein kagada ikustea aldi mehatze, esan baiat, horre hueldik. Hori txio, jotze, eske diskua hitze, eta zaten, ostia, eta gero direktun ikusi da un trip hortane, oso ondo ziok, en plan, zuzenin oso ondo defendiute ziok, eta ni usteak gozada bat izango gala, Artxoak amabi, Eiberren, kalazea eta misen abime, badaki usta. Eta beste talde bat, baina no korratzen nola izan zen. Bueno, eta beste talde bat, seguru baina oso nahi izango dira. Du deipe. Bai, a ber, jende bizket animatzen zauzten. A ber, hola beste... Bueno, naldimak lehen esan dek karraxeak izan ziala solo batzuk eta jotzeko. Baina, bueno, ez. Ja, urrungo zea pasaba jo naldimak. Ze taldekin jotzi nahiko guka? Ze kontzertu batzen esatek, ez? Hola... Bai, telonero bezala, o bai, tiporta. Rollo, talde bat egin jun, BH neon, ezautu, tiporta. Ba, ni lehenoko gintzegukat, nire fanatismo Animals as Leadersena. Vale. Nik Animalsekin kontzertu bat eukitzatik, o Animals, o Txon, o Intervals, o horietako bat. Edo zein berrentzik. Gizona. Vale. Gitarran ikazioan lehenengo kantia? Etzikiat lehenengo kantue izango aldeke, baina lehenengo kantue ikisinean, sentsazio hori eukineana, izinuan, Metallican King Nothing. Txikat zatzateken. Loak diskokue. Ez zik zonatzen, ni disko horta egizenen enoa jau. Ni normalen Unjustice for Jasonen gehatzen hauk. Ja. Unjustice for Jason ez hau txegaz? Proiektu hori? Bai, bajo baitzekela. De repente Metallican bajo baitzekela, bai. Vale. Ba, hori zinuan, nire irakasliek esan zitan, bueno, kantu bat ikisiko dugu. Ez hau zen Metallica eta nik, bai. Ba, bueno, kantu hori. Ez oan izen ire eskaera bat, melan beak eskaini izian? Bai, beak esan zitan. Eta hori zinuan, lehenengo sentsazio kantu bat ikisinean ala bezala. Etzikiat, igual lehenugo ikisinean Deep Purpleen Smoke on the Water, baina nago korratzen. Etzikiat. Oko geon Deep Purpleen Smoke on the Water. Ojo, etzikiat. Neiko lan.
Vale, ya está. Ondo. 0-3-5. Pixket guztu sartu batu da hemen adima ja laste beste gitarria hartzeko ordua jagok. Galdetu gehiago lehenengo talde favoritua. Ez que ni nauk egunero talde favorito aldatzekin horietako. Vale? Egunero ez, baino hilabetero bai. Hiru esaten labea ordun. Ez que oain momentun esan berdiat bai Animals. Ze nitxok gaina oantxe laizte disko atatze martxu notzik ez atatze. Eta nitxok, gogo batzukin, kistan gogo zakea tortako. Horren, oain momentun Animals esan berdiat derri horrez. Gero, Pantera iziti bazaken, ze Panterak markadikena nire bizien. Ez que Pantera bat espero nian, ez? Ire Instagrametik buelta bat emati neiku dek Panteran fana izela gaitxegoaz. Bai, nire talde favoritu baino gehiago esango nian, nahi gehiena influenzia zikena musikan. Eta gitarra bat erosin behana. Claro. Orduan, roi horta, ez talde favoritue haitu gehiena guztazikena haitzik bezala. Rollo, gitarran zizkiat, euneko 30 kantuek zizkiat, solo guzti, eta horren, rollo horretik. Joder, hori iruditzen zite barbaria bat, Panteran diskografiko euneko 30 da kikela esatin... Euneko 30 esatea zozesatatik, baino bai. Ez dira, esaten, ni pasaiat ba kikela, esan nahi, iruditzen zite kristona hori etxo kapazidade egitzie, horra aliatzie, Ez, bueno, a ver, dio pentsatzen hasi nik zutarrenare, hombre, diskografisei buen luzioso be zutarre, baina neuke desente mierda zaizker, izan. Azkenin zehose egin jartzea izan inez, beti... Bai, hori, nik egokinean garai bat, igual, 2 urte eta erdi, Dana Pantera jotzen nian, Pantera hitzen nian, Dana Pantera. Egun ikisen iskean, kantu guzti ikisen iskean hile, eta... Egun zutanak grupe haute, blan... Bai. Txeari, ezke gehiagi gustatzen momentu hortan. Oain ikustatezikela, baina ja ez hainbeste. Ikustatzik, baina hoxo. Notaudek evoluizio bat dire gustotan gitarriekin sakontzen juna izen eran? Hombre, asko. Hasieran Guns N' Roses egin hasi nitxoan. Ikisin iskan Guns N' Rosesen kantu asko ikisin iskan. Gero, pixket zaio jo nitxoan Metallica. Hala? Eta Metallican kantu asko ikisin iskan baita. Eta gero Pantera eta deskubri nian, ja Panterakin sartu nitxoan. Eta ja Panteran roi hori zainean, erosinean, zazpizogakue. Eta horren ja zen nitxoan metal progresibo, metal... Olako, haitzen gehiago. Ja. Seizokatik zazpire okan bixe hori zen mouz? Ondo? Bai. Lehenengo egunin esatekela, ostia, mazti hauntiledek. Bigarrengo egunin ja, normal. Niretzako bintzet. Ja. Nei hondi pasatzen ziten eri hartzea denin zazpizokague, ostia, en plan... Batzuten iguel, 5. zokajutina 6. bajutea, ez da olako baduzek, baino... Hori bai, zera, kantu bat giztekenin zazpizokakin gero 6 azteiz jotzen, ezin diat. Hori bai. Momentu honetan ire main gitarra haudek, ez? Nola, jake misen horrein jotzeken? Honekin jotzeat misen eta normalin honekin jotzeat. Baina etxin, lehen hartzea denadek beste gitarri, Telecaster bazakeat. Vale. Ni nauk Telecaster horrein kizdan fana. Oain etxin, beti Telecastera jotzeat. Vale. Hain komoduek, hain errexe hartzek etziket. Gero sartu bat, laste sartu berko horregina, baina zema gitarra euskeran dati zea horrein. Baina, disko favorito ati galdetu gehiago dain. Hau, oindik eta saiodek. Eske... Nei asko markan etxiken diskue adibidez, izin dek. Arkitektzen Holy Hell, txigat ez hautzaldeken. Arkitekts ez hautzea, baina ez diat asko atxu, resun ikusin itxean. Por cierto, Animalse resun ikusinean urte baten. Ja, ikusten niat. Egun ematen aia osak, kiston esperientzia. Hori, goize ordu izetan jotzezia, arroio azkeneo konziertu guan. Aka, lurrin botata, tio, da, oso latza. Nahi diat ikustia. Arkitektzen Holy Hell ordun, zandek. Bai, eske arkitektzen jozean, Bilbon jozean.
2018 meretzien, zigaten hau gozatzen. Eta hori ikusi nuen izanean, bueno, haitzen hasiko nauk. Eta kiston pila gustatzen Architects. Eta Holy Hell diskue, in general, igualdek nire disko favoritu benetako bat, biziozekue, oingoz. Gero, Panteran puñuna, osea, Vulgar Display of Power. Hori ere marabila badek. Txikat. Animalsen disko gorri enaukela korratzen nola izan zen. Disko gorri hori kiston nahi baita. Betzaiat, momentun. Disko gorri bakarra zaek, hori ere kizon diskuek enaukeratzen nola izan zen. Eta, oize, iru egitxek ezango eskiat, oin gozintzet. Eta, kantu favoritua? Zingurean esan top egun bate, zingurean esan. Bueno, beste era batea aldetu egat. Azkeneo, hilebeten Spotifyn ibiltze aldimak, o YouTubeen gexena juen kantua. Bai, Spotify. Hilebeten etxikat, baina atzen egun hauetan Animalsen atzen dengo kantua, eta ibena. Igual haitu bat egunin 20 aldiz. Zei zentzauek, nola nahiko motxa ez, kantua. Gaur dian nauht. Bale, ni hori ez teatatu hori, nahi beste teatatu. Monomyth haituko guanik, igual. Bai, hori usteat izan nola. Monomyth atazia ben dela 3 bat hilebeteo atazia ben. Por cierto, azkenin pasa intziu lanprean bideo guztia. Ja. Baina bai, hueldik, ikusi hau beste baten. Nik de hecho bier ikusi bat direktun hartara creador de contenido on bat bezala reakzizio gaiat. Balda de tonalidade favoritoik. Askotan jendik hau gaizkinten itzeik, lan ulertzeik afina eixo bat iain aukela. Baina dek geixo tonalidade, arroio don jotzeiat, lan jotzeiat. Imaz. Bai. Ertatzekena. Eta normalistek ertatzen horren, hoxe. Oin bai, ze afina eixo ibiltze usta? Guk ibiltze hau, zazke hau, bost kantuko epidek. Bai. Bost kantu itatiken 3 zeudek zazpizoakin drop D, hau D batekela. Vale. Eta hau C bat. Vale. Orduan, kintak dropen bezala ditu korpeien, eta goien kintako laituk. Ostia. Orduan, olaitekenin, tercera bat, klaro. Orduan, da gitarrin sokaik finena rentzio bat, ja? Ez, Mi, sol, si, re, la, re. Bai, drop D. Drop D, gehi, si. Estandar. Bai. Hau, dropeuta eta hau si. Oi mobidia, inoiz nian hola afinazio hori atxu? Ez eta maus zeinen afinazioekin. Aitorrena? Ez baina, ze taldek ibiltzeken afinazio hori. Animalsek. Efectivamente. Bai, eta gero zazkau beste pi kantu drop zen. Shizokakin drop zen. Eta hortako ibiltze hau pedal bat izeneko drop nago koratzen zen markana. Elektroharmonik sonatzen zik. Zea, gorri bat, drop mitikue. Bai, da horrein nola, ze tono bat gesteixo uste da nahi. Bai, minus bit jau, eta horren drop detiken drop zea pasatzea eta horren shizokakin jotzeu. Eta grabena ez... Zazpikuge drop zen, bai. Grabena ez uste jotzen. Ez, grabena ez araztea biltzen. Gure grupun zea jotzei hau, drop C. Da nahi benadi mantzian probatzeko einean zazpizo gau hartu, da jarri drop zen dana, lan do, sol, do, tal da, da goxen bi re, lehenen gozoki da biharren gozoki bixe re. Da guapu edatzen, soleatzeo da kistor inderra zela matezoan, etxeat entendio aldiken. Uste baetz, raro hori. Baina probatzeko barri nean, ez dira. Oin drop lantzagoa da porkulo hartzea, rollo estandarren zio, da zazpiarna dropeaute da horre. Ni pentsa zenean, zueke drop lan egongo zinetela, eo estandar baten. Baina, bale, kuriosu, Eta hoain egituken iten kantue, estandar, zi. Zait, dana estandar.
Vale. Eta goien zi bat. Vale. Zesan berrean, noen, zehozen hauan buru, baina ja juntzitek. Osea, tengo jau, zerbeza bat hartzean itxi, entretenigo aldi jendi pixketan. Bai. Txikat ez horri. Proposamen batzuk, jotzeko. Txikat. Bueno, bitartein, gure taldeko kantua jotzeko esia. Abitor ez joko Markel. Abitor Jason Richardsonen lokura setagoa, ez? Bai, eunitxoan aurreko urtebete, aurrekoa? Oso solo puta batekin egunero jotzen, eta baindik eskertatzezik. Irire pasatzea altzak, solo bat ikisi, ondo ikisi, igual eoteiz, bi aste hori jotzen, igual irudietin este jotzen, da geho ze. Ondo akordatzea, ez akordatzen. Nik bastante memoria hona zakat olako asuntotan. Normalin, akordatzen hauk solukin beharekin, baino faiatze eskaten nahi, txiketela exactamente nolaituan bietzak, baino hiru aldiz jotzea eta berriz akordatzen hauk. Normalin, hortako memoria hona zakat. Hoi suerti, Nei entzite aina erreza, ja. A ber, gero beste kantu batzuk literalmente urrengo egunako azu ditxikela, baina bueno. Ze musiko ginen gauke ire Dream Team? Taldi esatek ez. Bai, en plan, etxea enungo bajisti, etxea enungo gitarri, etxea enungo zea. Gitarristie eta bajistie etzikiat. Baina baterie dudeik, eske ja fanatiko puta bat emateati. Animalseko baterie. Betan, tipo hori, eske beretan, impresionanti. Matt Garsketka, etzikian nola pronunziatzeken. Animalseo baterixe. Bai. Tipo hori, beste mundu batekoek. Eta, gero, gitarrizita baju etzikiet. Bajoik ez? Bajoik ez. Nire Dream Teamin bajoik etzeuk. Bale. Eta iziteaz nire lagune unax. Behorekin jotzetelako baju. Jazta. Eta, gitarri, Hemen izate bide, baserriko jasku labien. Aukera ona, txabal. Zeatik izate biden. Ez que... Zima, azpe baserriko jasku labien bagizet. Bai, ezautzea. Nire taldeko baterijei karras jontzikoan eta zatzikoan baserriko jasku labien taldin jotzeziala. Eta nire taldeko baterijei flipauta gerauen ze izendeken hori, eta zimaz. Izan berrak, izena la hostia, Bai. Hostia, Guapuek, baina hoxe hartuitek lai. Zatek, hostia, izan guapuek. Bai. Eta zimaz, horratiken. Orduan esan diau, bateristi animal zeue, bajistaik ez, da? Tozin da Javier. Ba igual bai, Eta ni espektadore. Nire Dream Team. Kantante igaz. Ez, kantanti ez. Kantanti zorrego lorota zatek. Normalin konsumitzen musiki imaginatzea bat instrumentala dela, ez? Kantatzen asko itzeskate. Oain, John, Polifia, Animals, hoiekin, ukidat, urte hau kiston barizartu edela hoiekin. Baina, aitzeskeat, baita, ahotzakin, asko aitzeskeat. Aldimak hartu izan beste gitarria, da emai guk. Gaulo pixket. Bueno. Aiaudo ordua. Karras, ez ahi kantu bat.
Bestela jenik galdetu behatenaek, Panteran riff favoritu jotzeo. Karrasek Silvera eskatzeik oirana. Nahi re estandarren Baina- zio Karras. Zea dalko iken. Baina Panteran esatea. Eba. Karras. Kable ditxik. Eo nahi. Eskerra alaiz. Bai. Ez. Akamari aldaute hauek. Kamari aldrebez. Oso erresa, behituzak. Jak. Amigo. Perfecto. Vale. Lehen nugu esan beruanik. Ontxek dau, nau? En plan, jarri nahuenin. Ez, enok ezkerra. Ez du bienok. Karras esateik, Panterana bakik zezkako jaten. Cowboys, Coast Boys jarri. Cosboys. Ez que, a ber, Panteran riff favoritu, Egon nahi momentu bat, Unapz baneau erdia eta momentu baten. Aurrikune baneauen. Ai! Osea, tejeran... Tejerizketan. Esan zian gaina, Andoni, Andillo, zait, obio, Aitor Korozabel. Eta nik esan, bueno, itxoinei, unaiz baneko jat. Ez que etxeat letu aldeen ze jarrik, baina jarrik, oi gitarra zatarra. Oitutan itxok, lasai, egunin postal izatezik igual. Nei oso guapo diretzu zite, esan nahiat guztu kontu de gau, baina... Ez que, a ver... Ez que da hostia zioki. Haudek nere joyitie. Ez diat askotan jotzen, baina... Ez que gitarra hau nere joyitiek ze... Ez que hau bezin dia saldu. Nundin gurauan? Donostiko tipo batek. Zait, zezatek taldia. Bai. Horko gitarristi zaken. Isildu bai, etzio peatzen, Etzio peatzen. Ez que ikusinean, Wallapopen, gitarra hau, eta nik nakean Les Paul bat nakean lino. Eta Les Paula saltzen egin joan. Eta ikusinean hau zen dian, hostia, interkambio eskako zat, eta ez bazik onartzen, erosinko zat. Eta interkambio eskan itxoan, eta tipo zan zidan, bueno, vale. Jun itxoan, proanian, eta, bai, interkambio, jazta. Te gama tagu, hor gama diferentizado gitarra hauetan, ez? Bai, Washburn erdikue gutxerera. Vale. Mile pago ingurue beharrixe izango kibeltze oso egitxuo. Oain itzeudek gitarra hauek. Ja. Hau gainadek 97ko gitarri uste dekela. Bilatzai. 97ko gitarri estatu batuetako. Eta hau lagazizka benitie 2003en olako zuze. Ez que olako bat lortzi deko hain... Nik behetan, ja, gitarrista asko entrevista dutxeat, gitarrizketa hauetan, da batzuk irurota zortziko Jaguarra, etxea ze, Keystone Fender, zea, zarra eta zea, usteat, benetan ez hau inbiri gexena eman ziren tipu, eta gitarra hori, benetan, Oso guapo. Egon nitxean, behin erostetan egon nitxean, gamai bajuna hemen Dorian Guitars ezautzeoan gazte izen zoan denda bat. Ja, ondala urte batzuk pandemia horretik itxizia behan, da hori zaintzia behan, emitiko zauetako likidazion tipoa, 500 eurontzoan. Da... Ose, din bat izango guan. Bai, dine guztiatu gala, bai. Dinek baseudeko hain, saltzeko baseudeko hain, baina Washburne dekau. Washburnek prestizkik egiten, ja. Ez que horretik, Bai. Bueno, ja preixu gaipa dutxela, zema gitarra euskek, zema paetu. Zaskeat, 3 gitarra. Eta eukidizkiat, 5 gitarra. Bueno, ez gezurre, 6 gitarra, ez espainola bat eukinen baita. Hala? Zakeat, hau. Dekela, etzaik presibik. Etzabe preixoi, baina, bueno, etzabe hau, ze Gibsonatik aldauan, más o menos... Epiphone Les Paul onena atiken. Zait, Epiphone Les Paul gama onena Justo mauan, aldan itxan. ez que zeatola funtzionatzen aldun. Ja. Ez que zeok, Epiphonak onenak dituk customak. Txurille eta beltza baitu ba, oiek. Vale, bai, ustea baietz. Oie dituk onenak, bezala. Gero, horri atazizkaben, nik erozinean Epiphone Les Paul tribute hotzik atazizkaben. Itu ala, tribute niri adibuzuen, 78ko tribute hotzik azate. Zeruan.
Guala, bai, 2008ko modelo horrei, modelo horren kopile bezala. Eta guan, besti baino €1 garezti jo. Guan, 700 € balio zizkian gitarra horrek. Eta jarri nian saltzen Shirunen, eta hau zean Shirunen. Baina garai baten honek balioko zizkian, gaina estatu batuetan, $1.000 gora, nik uste dut. Bai, Berrile, seguramente. horren etziat. Ibaneza ze Ibanezek? Ibanezadek Iron Label dekela, Ibanezan gama merkie, baina kiston prestazio ikartesik egekena. Zazkek Locking Tunerrak, zazkek Dimartzio pastillak, kiston gauza zazkek, baina dekola estek eskuzin da eta Ja, mierda bidanak, eta orduan balio iski €800 eta kiston gauza zazkek. Eta hori erosinean baita, segunda manon, lugotiken, obiko batzikiat, bietako bat. Tipo bat erosin itxuan, hoxe, 250 €. vale, orduan, Kiston kompren nian. bai, 1050 etxik, da Telecasterra? Eta Telecasterra dek Fender mexicano bat. Vale. Balio iskitela... Xeirun bat, bosten xeirun. Ez, obio. Ah, Dek honetako. Fender mexicano, etzikiat, bueno, erakutziko dut. Ataizak, hor baldi mauek. Etzikiat, zertiken exactamente, baina dek Fender mexicano berrotamareko markadako gotziga zertiken, hola. Eta dek, kiston komodue, oso naik. Zagin mastilko tolitu, hola. Eta haure segunda mano, pianian, Bilbotiken tipo bati, €700. Holako zuze. Hau izindek admiratzen nengo gitarri. Doziok. Hoxe. Vale. Fadlitxik esateik Washburneatik bere taldeo gitarristi zeukela, eta ez tala oso komodue jotzeko, ez? Esateik. Nei komodu irutzezik. Etzikiat, guztu behituk. Baina komodue jotzeko ze esateik, formiatiken o jotzeko komodue? Ni ustea formiatik esateula. Ne adibidez, jende asko esatezik gitarra hau, adibidez nire irakasle jazeru, azkenin oso gitarra klasiko da jutezio, ez da. Gitarra hau zailet ezagola, baina nik esku bola jartzea demen, jazta, en plan, tiki, azkenin Washburneke hau antzeku zau, ez? Ze hau parte hau. Bai. Iguala ez esatatiken, bai. Ni, etzik, bate inkomodu egiten. Bai jotzeko eta bai formi bezala. Oitutan itxokelako baita, dek. Azkenin, hola jotzi nahi baldin bai, jotzi lehizkek. Hola jotzi nahi baldin bai, jotzi lehizkek, hor, bi izaboiek jarrita. Tente jotzeko kiston komoduek. Guztu egizin goitu, nahi oso komodu ezik. Emaxo pixket, hondi estia batxu. Azkenin gitarraen liau batxu, da azkenin estia batxu. Eta gero nakean, bestie estrato bat, Esquire'on nire lehengo gitarrie, saldu niala, lagun bati saldu nitxoan, €1 olako zuzen, berez balio zean, hola pako bitako batuan. Ampli gitarra bitako. Behintzat Esquire'ena baldimo ni tan mal, ze hor, zaude olako pak barbaro batzuk, esateena, no haue. Ez, ni Bargau. erostekotan esanean, minimamente zozen natur erosikat, ez dira erosiko €50 kombo puta mierda bitako bat. Ez que jotzeo gauken, da, ni gulertzeiat gitarrin astea izenin, klaro, ez teki igual €300 konpringo aziratik. Baina, ez que €300 konpringo baldin mak, askoz gogo geixoin jokok, eta askoz hobeto son, enia horretzen hau ni gitarra horko txuri horrein hasi nitxean, gitarra hori mierda baek, amplixere mierda naukean, da otrotan jain dugu. Nini. Ja beste bat ja urrenago bio erosineanin, askoz... Lanuna nugu esateik Harley Benton, ze iritzi hau Harley Bentonatik. Harley Benton, kiston mark irutzen nahi. Betan, oso ona. Etza irutzen meme bat. Pixke meme batek, baina... Betan, Harley Benton, kiston marka hona irutzen dek. Gitarra merke gitezkik, eta kiston ondo zeudeki. Prezi shortako, ez? Zeudek Harley Benton batzuk €100, kiston
Kizton txetuk mate bestia baina prou. La. Zait, hola, pastilla MG-ekin, txikase puente txikase, eta hola, kizton gauza onakin, eta gero igual jotzeko mierda batzuk izango ditu, baina prestazio bentzait kiztonak atzeski. Horren, Harley Benton, niretzak kejaik. Vale. Lanunen eguzateik politiek baituk. Bai, bueno, Joe, bai, gitarra politiek dana ituk azkenin, ez? Botan danak ez, baino. bueno, danak ez. Danak ez, baino. Esateik, Ez baino, esateik politiek dila, baino igual ez probatzio hobe. a ber, €1 Harley Benton bat ezin diko nahi zen. Baino, betan, 500 Harley Bentonak kizton pinta hona zakeok. Gaina hola, kizton akabauekin, txikase, kolore, txikase, mastillere, sunburst, mastillekin, da txikase. Hori ikusten ezateat, ostia. Harley Benton bat erosiko jat. Azte burun itzen genuen honi buruz, esatezi lagun batek, egis esatina aldima, etzea zahardotek bueltan natxatorra delako baina no agarratzen. Panteran riff favoritu, ordun? Aitzeko baino eso, jotzeo gustatzen zagena nahiat. Ez que, adibidez, a new level, zautzaldek. Bai. Pantera, bueno, ja, que Pantera kamiseta. A ver, Pantera itzaldeke, baina bai. A ver, ez nitxik ez dara en plan de pro de bat, dana itzeiat, dana zaiat, baina bai, kontrolatzea pixket. Igual, azkene hori izkuk, reinventing the style da hori hainbeste ez da. Ja, nik, horiek ez dizka dasko ditu nik. Baina bestik, Bai. leleo irudizko, lauarnare. Ja. Ba, a new level, esango nian, ez zaie dekelako, kizton tekin gizakelako. Dek, zakeken potentziei, kizton potentzik ezakeko. Zigati, hostia. Ze ondo zenatzekin. Hori, errexa-errexaek, eta ze ondo zartzekin horti. Bai. Erra. Ya está. Erra. Simplemente. Da solua. Igual, jotzeko gehien gustazikena, message in blood, mesaje in blood. Vale. Zautzaldek. Sonatzen Kago zik. izekue. Kago zego baldin maatxute hoia fijo. Lan momentu nestia diuel ubikatzen baino ondo, baino. Osea, kantu otako. Bueno, kantu hortako. Bale, baino, solu nolaek. Zakeken zauri. Bueno, hoxe. Brutala. Ikigik esateik, deslipeko soloa diskortako hobena da de largo. Bai, oso solo naik. Baldai. Bai? Nau koratzen olauen. Ez? Bueno. Eta karraxe esateik bezala, ja, hause izango azkena nik neu eskau jatena, geho eguna aldimak zehuze esako. Walken solo bat politiakoan,
Da, rifardure jotze baldimak guztu batxu baiat. Ni txikillo rife jotzea. Txapo, eharra, tio. Da, hau nola hostia eta ekik? Lan belarri zata etuk, o tablatura in moitzaiz? Tablatura egin. Nere lagunik onena, Songster. Vale? Nere lagunik onena. Nere lagun hona izendako batxea, bai. Oain kutsi biltzeat, baina nik Songsterren sartu izkaten orduek. Horre, baldin bazeok hor Songsterren orduek sartu dikitukena igual rekorren niko biko biati. Denbora zon Songster irikitanik, leheno bintzat. Kalazea banda izateik Ultimate Guitar. Nahi etxe gainbeste gustatzen pagina hori. Nire ez asko, en hau peine Ultimate Gitarreko izen. Eta... Anuntzio lepo eta etxegatik, nire bintzat. Da, Cifra Club, Bolo Galera, Viola Gitarra. Nik Gazarrozen kantu danak ez ezatatiken, hile danak Cifra Clubetik isiskat. Zaskiaten danak hortik isiskat. Eske Cifra Cluba. Eres portuguesez dekelako baino, oso ondo indeo tutoriala ekiugi, en plan, puta madre ziok. Gaina portuguesez zitiek, zer ez, rollo bat gehi, zait, hobeto eta dana eki. Hori, Motibaitea hori. Memikin dareala pasatzeak ez, en plan, meme bat erderaz, bueno, baino, meme huela portuguesez, gracioso, etxaiat. Ez dek ezer ulertzen baino, portuguesez dek orten jak graciosaik. Ikusteo falta zaren kontzertu bat? Bueno, nik nerekin zaigu bat. Animal zena. A ber, gero, gauza imposible, Panteran kontzertue ikusiko nean, baina, baina, claro, gauza imposible, Justu enbernean urro galderiek ze artista berpiztu gauken, da, bueno, imaginatzeat... Bai, a ber, supongo bat. Dain bak esango gala, ez? Bai, beste kontzertu bat emateko bentzat. Gero nahik nahitea. Hor, ondala gutxi egonuan, Phil Anselmo etxea, azkenan, hemen, azkena ez, nola gazteizkue, azkena rokezite gazteizkue. Hori beldik, baina hemen gazteizen Phil Anselmo torri guan Panteran kantu jotzea, baina, klaro, azkenin... Ez iguela. Ez, kantu bat, Panteran kantu bat dain bagik ez bai jotzen, rollo hori itzakila. Zede ikiksek Moskouen 81an polizin porrazo jasotzen. Horik izan kontzertu, Da xuri biltzea zetik beak lazkaotxi berpiztu gozula. Inauk hainbesteko fanan lazkaotxekin honi. Lazkaotxi metala jotzen ez zuan oso zalia. Eta galdetu bernean, ikze iritzi hauek Panterako diskun da direktun diferentzixeiatik. Zan nahi, adibidez, niretzat adibidei garbineek dominazioneko zea, breakin, tututun, gitarria baju batea ziztek. Hora jatzen momentu bat, hor lik bat ziok, en plan, hor goxen, ligau batzukin. Claro, lik hori diskun laostiaek, bi gitarra zaudek, nahi personalki direktun batzuten flojo ehatze zitek. Ixte esatek. Orokorri beste taldetan ebai. Ja. Ez que, a ber, dain bagek aldik enaiteziani. Ja, bai. Ez que, zazkean, diskuen otamar gitarra zaude, gaina kuatrakin otzika zeitezian. Gitarrak potentio sonatzeko. Kuatrakin, lau gitarra, bateak grabatzen zizkian, daitezian, puk. Eta horren, kiston potente sonatzik. Eta... Ez que, hori, kontzertu baten ezintek, gaina, larota amarkadan, oain bueno,
portatilekin zoze botatzile, eske hor harmonizazioak eta baina, eske. A ber, nahi etzik flojo etzik iruditzen geratzekela. Desberdin eta bueno. Diferente. Zate ikijiksek walken solure flojo zuzenin. Hor ja ez diat zeiten. Iuela harra jotzen Eritxo gado naizak. zirekin. Iuela harra jotzen naizak. Igual bai. Karraxe esateik, zemeteri geitz jo bai, guztua loiteko. Igual ja pasatzen no, besolokin. Atzen nengu izitaz. Joa, atzena. Karraxe esateik, emateik ez diat irakasle txarrena bilau. Ez, irakasle hona bilaude, Karrax. Hona irautzi bai. A ber, segitzek gitarra jotzen Karraxek. Azken aldien... Bastante flojillo ikustotik Karrax, leheno asko zubeto gane. Hor, joi merdek, txio esteik. Jo merraziok. Gitarra favorituk Euskadin, mailan? Post, jota? Nik esan imerdeat nire taldeko Aitor. Dek, Aitor. Baina eske, bai, aladek. Ulertu lehigeat, Eske, ez baek zautzen, badaki makina dakela, baina zautzen baldin baek, ointik eta gehiago daki makina badakela. Bala. Orduan, eske Aitor esan inberdeat. Eta gero, eske Euskal Herri mailan ez diat hainbeste... Gorka Orbizu. Ez gitarrista bezala, baizik eta kantu egile bezala. Gizon kantu... Gorka Orbizu behin baina hotxotan hartzen dizia hontan da, nik beti izateat, bare, Gorka Orbizu ez zaukeko la fama oso virtuosueo, baina nik beti izateat, oiuko rife jotzen baldakik. Oiuko rife eta bertxarren riff batzuk, ostia, Bai. Igual iretzat misetik atorrela ez da egin baina baur bat zaude riff batzuk, ostia. Bai. Guk aurreko taldin jotze geniskean, parea kantu jotze geniskean, berrinak, eta parte bat beste, Zein jotze zen ituzten? Oiu jotze genean, adibidez, eta jotze genean, berba eta irudia jotze genean. Bale. Hori berba eta gaina... irudia pixket errexo, oiu baino. Berez, oiuk dauen komplikaixo agarra riff hori, zekeo estribillu edek bat, iru, bost, da egon bat, baino parte azkarrak, ostia. Eta gero, baita momentuaten ninean, tope metalika, eta horren ja, bueno, pixket errexo hor. Oiek, errexo, baino, bai, momentuetan pixket, nekauta aiatza izenin kontzertua o ensaio eta kostaiteko hori. Bai. Bale, bi izan diztek, beste matola ipauna aldimak, adibidez, Aitor Gorosabel. Hori, eske, zuta garreztiat ez zerraitu. Dek, neraikien talde favorituek. Baina, ja, eske neraikien hainbeste alizaitu zuat, zekela hor, zuta gar... Zigat. Adibidez, neraikek Coaching System of a Down, Metallica eta oie jatzen izkeanin, oain kiston kariñu sakatu egin, baina zutagarri ez, zikat? Txatin. Banaian, honek azken ematxe juegu matezio, nahi begiz ezatin aldemak iguelzitek, ez zite iguel, baina nik errespeta baina dire iritzise baina, txatin ja, zitu, de héroe a villano en 3 segundos da.
Ez, a ber, ez dira zaten txarraikela, kantu guztat dizkik. Ez que ezin de esan txarra ala, ez que hortziok... Ez. Ta, kantu guztat dizkik, hola, atzeatik, zutagarmari, mitiko horiek oso ondo zeudek. Baina, ez dira zerraitu. Ba, nik benetan gomendatzeiat zutagarren Agur Jauna diskue eta Homo Sapiens diskue, nik benetan gomendatzeiat, ze PHG garaxeatik kiston jirumantziaren riff pantera rollu ziok. Mari eta Juleleo disku oso powerraek, oso libre, da ze baino aguduo, baino gehoia diskotan aitorreke ahotza pixik altzeu eran, ze hartaz hartzetu da, igual molaukoik, egongo gibuel hor molaukoiken kantun bat. Aituko jat. Neuke pia... Zaskat, aitzeko, itoiz aitz nahi diat, hola... Aitzin nahi dek, ez tegi itoiz aitu? Bai, bazazkiat, kantu mitiku bazazkiat, baina gehiago aitzin nahi diat. Eta, hola, zaskat, talde asko aitzin nahi iskaten agurrun. Itoizek bere leleo eta pie ni uste molauko ikela, oso zeaek experimentala, jazza, jazz fusizio, latzaek. Nei lagun batek jarretzen eskitean kantu batzuko bat ezatekla, ostia, ze guapo. Kiston baif guapo matei bela kantuek, baina ez dira dezerraitu. Adibidez, mintegiaga ez zuan aipauko, atal hontan. Ez que, a ber, aipako nian, Euskal Herriko gitarrista onena ekelako, teknikamente gitarrista onena ekelako, aipako nian, baina etzik hain beste molatzen behan rollo. Ja. Dek, oso azkara, oso teknikue, nota asko, Ziet, gero bazazke solo batzuk oso politiek melodikuek eta zatekela, ostia, haukizan solue. Baina... Artiporren nahi gena jik. Ja, ez. Nahi gena jik. Ja, ez, tipori lokura batek. Baina, Lanprea, haitu iskaten kantu ditu gor, bai, nota asko, bai, venga. Da hori nik esatie jotzetela misen ditukela... Ja, esatea. Pentsazak. Baina, bai, txeat, sentsazio hori matezik. Gustarazik, baina... Bai, Iker gaur atadibe Lanprean kantu berxe, eta bier 12-etatik 6 zuzeneko berezixe ziok. Aprobetxo baiat, espan pixketet jo, bosterdetetik gaurrea txatin dauden danan hartin, eta suskribuzeten danan hartin, jarroi ez osketa baiak, bueno, jarroi entre comillas, gehitzen goi hau zein. Eta bier direktu ikusiko jauna aldi mauzte, Lanprean berrixe. Eta bati aprobetxa baiat, Unapsek esan dikela Josu Shimun, gitarrista hon bezala, eta dorren hastin, Josu Shimun, gitarrizketan izango jaula. Espaldin bak atzea botatzen azkene momentun, espero ez. Espero tipue akordautu dutia. Jo, atzen aldien lukiekekin, bastante pizia zakeate. Oso kantona azkek. Bai. Hola, jo bai jotzeko, bai eitzeko, oso guapuituk. Bai, nahiko rollo baina, zera nola esan, rockerudek, basaukek punktoke hori, basaukek, baina era erin batxe estek errepikakorra edo estek betikue. Ja. Dek, nire ustez bintzet, etzika ezatzen alituken The Boys taldie ezautzen. The Strokes? The Strokesek sonatzezik. The Strokeseko kantantizaek beste talde bat The Boys izenekue. Dekela nire top 20 taldetan sartzea dela baita. Hola, kizan, asko gustazik. Bai The Strokes da bai Boys. Eta dek roi hori zakekola, kizan rock asunto experimental rarue, hola, melodi, estribillo guapukin, riff raruek. Roi hori matezita, kizan asko gustazik. Lukiek bastante piziada. Vale, datorren aztien bakik, orduan. Hori ikusiko jate uneko. Belako bat ikitzen goi hau pixket imaginatzeat, baina lukiek eatik ni uste geixo itzen gaula. Da, ez diat ez dara tipue kompromeso handi baten jarri nahi, baina nola azkeneo maketa lehiaketako urauen parte izen dan, igual tema hori de pixket atako zauta berzezatik igen. Eta hau, de puta madre etortze zitek, gure azkeneo atalakin lotzeko, atala hau degela pixket ik nola ikusteken Euskal Herriko musikin egoeria. Baino, kaldera bat aztu zitek, ire ametzeta gitarri zein dek. Ni oain nahi diat sortzizoko bat. Sortzizokako bat. Izitek ba, gero eta gehiago. Ba, xeikunakean. Erosinean, xeikue, lokue. Erosinean, gero zazpikue. Oain nahi diat sortziko bat. Mexuga, azate Ikerrek. Mexuga. Bai, mexuga,
Baina nire ametzetako izango gano hain, tosin abazen gitarri. Txekat bala egizien deken, abasi. Abasi berri Gitarri. hau, abasi konzepto, nola, Tiporta, ez? Bai. Barbaridade bat, ze guapo dituken. Nei Eta bat ze ondo etzi sonatzen molatzen, tio, sona guai, Ez. en gitarra, nik ulertzea konstrukzio aldetik eta de puta dara sonatzeula, bale, baino, askora bat bezala, eki. For me enatxi konbentzitzen, Kiston guapo egita. da, azken ingusto kontu, ez? Olako zortzizogako bat. Hmm. Eta egunen baten erosingo jat. Aurrein goiat asko. Ja, Eta erosingo jat. Momentu bat emaiek, zortzizokako bat, Bai. Harley Bentona abertzen bat balixo, ja, kuriosidadeatik. Euru badaula. Perreun. Bai, Harley Benton, fanfret. Petxute hauei, ja. Hombre, claro. Fanfret, txega bala izerrekin. Abanikon. Bai. Zarkek, sortzizogako bat abanikon nola. 198, bai, 198. Ojo, Kiston pinti zaeke. Baina, Ojo, txiket. Txiket hori erosio ez. Es que Harley Bentona, tío, es que nahi horrek iztona. De hecho, nik hau zazpizokako erosineanin, beire jardunean, da hori Jackson baek, da paunian €100 olako zehose batxe. Da Harley Bentona bat zaudean pixket merketxu gogi huel, baina petzonean eske enitxik Harley Benton bat erostea, nasioa Jackson bat erosi, eke huel kagadidek, baina... Nik igual lehenu erosiko na Harley Benton bate. Bai, Txikat. zera hi, Txikat, bai. eski Jackson onak, asko pagotakok onak zingo ditu. Jackson txarrak, ja nola onak amentzeudek. Eta txarrak iteaz, merkio jartzeko gauza rebajain berrizkibe. Ulertzen? Orduan, berren horretan ezin dizkibe gauza batzuk jarri, igual Harley Bentonak nola hain rango txiki ezakebek. Bai, zelegek. Eta ulertzeken. Nik askoz nahi oiat €100 Epiphone bat, €100 Gibson bat baino, ulertzek. Bai, ulertzea. Orduan, nik igual €100 txikiat. Ze €100 ja, eski gutxi de €100. Baina, €100 nahi bat, €100 Harley Benton bat, Jackson bat baino. Gero igual, Jackson hau bioekela, txikiat ez dira pro. Ez que, bate zoman da olako lekuten erostin problemiek ezin digela probatu, tio. Nahi alperri jarrikoiek, nahi alperri jarrikoiek paginan hola sonatzeik, bai, hola sonatzeik, nire etxin sonatzeik, hola, nerin bestera bat zona hoik, ez. Gaina, idaeken atzeko Jackson hori dek, aitorrek zaekena, eta nire taldeku zaekena. Zean, zazpizuka Jackson hori? Bai, Jackson hori. Beak obi eukikoik. Ez, hoxe, gitarra hoxe. Baino, zazkek pastillak aldauta, amengo, hori, nat hori aldauta, afinador aldauta. Ja. Hoxe, gitarran €100 gazte dizkian, eta igual beste €500, €600, zera. Piezatan. Mejoratan. Ando, ik rekomendaitean gitarriek behitu nola sonatzeiken, esateik karrasek. Zer gitarratik izateik. Zea ik daekena karras, Ibanez da. Ibanez, gio, Bai. Uste betz, bai, gio dek. Dek, Ibanez bat €100 Bai, Ibanez da. €100 Ibanez bat dek ikusina zenean, ostia. Ze guapo. Zeratik, ze gitarra hon. €100 batiken, da karrasi zen itxoan. Gitarra bat pilatzen nahi baldin baek, Squire bat erosi berrien, hau erosizak. Eta, kiston gitarri. €100 batiken, ja. Ni proanian ezanean, ostia. Ajuste on batekin eta zea batzukin, kiston gitarri. Vale, ondozio gaiti, zelazte igual beste bat erozteo ja berotzen azitzen atxe, urte ditu ez dela gitarra erosita. Egiz izan nehiku zeuzkea ja, baino, igual beste bat. Bein ezten nehiku. Horiek. Hori, ik nola ikuste, gola, eske, claro, bat esateat, ze metalan mundun, barrunen mundu eta mundu zaudek, ez? Eta, igual, zuen estilure ez igual estiloi komertzialena, zan bai hau. Orduan, nola dauke uste promozioetxeago orduan, jendiei ezautarazteko orduan? Guk, ez diau kontzertu jotzen, batez. Zak, ingenean Bilbon kontzertu bat, besti Obiedon jo genean. De repente, por la cara, esan ziban, azte bete lehenu, Oviedo nahi jotzi, batzuk kantzela indiabe eta haren partez, eta, bueno. Orduan, zimaz. Oviedo joan genitxoan, edo horrituan 7 pertsona ikustea, baino,
guapo honuan. Ja, Eta 7 pertsona horitatik 3 diskolosi zigoen horren. Biagi bintze pagaziguen. bale, hori ondo zio, ez? Bai. Eta guain Eibarreko hau, bestela, etzak hau bat kontzertuik. Orduan, bastante txungo, guk kontzertu bilatzeko. Azkenin, Basque Underground metalen zea horren barruntza biltzete bat, ez? Bai, bai. Mm. Eta Eibarreko hori horratiek, Eibarreko gaztetxin. Korraltzeo kontzertuk eta edeskikena Eibartzara, Basque Underground metalen tejera kinda. Eta arek iteziko pixketola, baina bueno, zimaz. Eta gero zazkeo guk, bueno, guk ez, behiek, nik etzazket, baina, nola, ja, edo pixkezake beken Aitorrek eta Anderrek, nire taldekide. Zazkebek lagun asko, ba, txikat, diseinuk iteskiken bat, argazkilei bat, zakeu, tekniko ez sonidu zakeu. Pentsazak. Geixo lagunarteko zeak, ez? Bai, horiek. Eta gero zakeu Bilbon jovenean With Red izeneko talde batekin. Eta are gure lagune dituk, entre comillas, orduan haiek guri hotzete ziguek, eta hor zakagula grupillo bat. Eta hoxe zimaz. Baina... Martxoak 12 latazkue, Eiberreo gaztetxin, lehen ustea esan dela, 9 hasiko ala. Txikian duiz deken. Lehen antzeni jarri 9 12 eta... Betzen, espero dala, nik ala entendiu zoat. Ja. Eta hori, egon Kalazea, Misen Abime eta artista invitado. Artista sorpresa, ze... Basikian zineke, baino, enaukoratzen nola izan zen. Da, ik... Guirurok. Da, kabo, zu managerria zer ez da guztela imaginatzea. Tekniko sonido horrek zakek, beha eta behan neskin hartin, txikat, Wakame hotzien hori zineiken. Hor, ba, manager rollo haiti be. Eta adibidez, Obiedoko kontzertuek behik lortu zigoen. Vale. Baina ez manager, baixo, zimaz. Ez, gu pagautako manager bat, deklan lagun bat, zimaz. Penien latazku esateik ezin dula etorri, bueno, tokagozak beste batean, a ber, kontzertu gehiago lortzea justu zuek, kontzertu jotzi nahi ide uste? Hombre, claro. Nahi, ez? Guk, ez dira esango dozen tokitan, ze... Oviedo berriz ejuti igual, etxiban asko guztako. Baina, bai, nahizkeo kontzertu joi. Iba, nahaldimak eizak hemen alegato bat, kontzertu antolatzetun jendi, aurre mutzak ire iguela zen itxoan, ezkau kontzertu batzuk jendi, da nik geho batematek favorez klipe hau, da geho porai Twitterren da jarriko jat, abar batematero itzaldan. Bueno, ba, kontzertu bilagitxe berela. Nahe zuen tokilen, gu afaiatiken, jutaituk. Eta afaiatik bakarrik, baina bueno bai, jutaituk, eta joiteu. Da ondo. Alba jau. Zaiatzaituk. Taixo, zimaz. Vale. Hola, Joel, ja bukatzen juteko, claro, nik bai gaztean oso haterren hauela, ez de hatera kritikuen hau gexo askotan, ez? Egi izan dek lehen zea itxeala, nahiko gaztea itzezun niñorratia. Ala definidu egi eure burua. Da, gaur egun ja beste iritzi haukek, ze ikuspuntu haukek, hor da hor moitzean rollukin. Ez que ni gaztea, ez diat ezerre ditu momentu horretik aurrera. Leheno haitzen nian, kotxin da beti gaztea, baina ja, gertazitan hola popeko kantu berriek edatzitean asko gustatzen, eta jaztia dezera ditu, horren oso galdutan nintxok. Baina maketa lehiaketan da, bastante favoritismo zeukela irutuzik, entre comillas, zigat, favoritismo eke, baina bueno. Segiudek aurtengo, bueno, ja aurreko urtin izeno, baina segiudek azkeneo maketa lehiaketia, isket? Ez, zero. Oindala, 3 urte, 2 urte, zigat, noiz, izena eman genean guk, kezkaken bezala. Kantu bat opi aldu genean,
Ja. Ez zuan horti pasau. Kontuek hiru bialdu garra gote mendek, Txika ze bialdu genisken. Azkenin maketa bat desela konsideratzean ez hiru bialtzetu da BH elegitzei be single bat desela. Da kortie pasatzea baldimak, single hori dek geho jendik botatzei genaz. Nik bai segi biatela azkeneo maketeleagetik da bueno, alde batetik batxe horreatik nahizo bat simuni galdeu, beak pertsonalki ez baldin mazio importazatie, ze baremo ibiltzegin. Azkenin nola kontabilizatzea o nola kuantifikatzek arti ez? Oso komplikau iruzuzitek. Eta gero finalea iatze hori, irutzik, kiston mierdi irutzik. Azkenintek lagun gehien azazkekenak. Ja. Puteki. Bai. Zeinek iraztek botazio gehien azazkekenak. Zeinek zazke botazio gehienak lagun gehien azazkekenak. Ordondek lagun gehien azkek, bai, jazta, irazingo, bai, bai. Bueno, hor irabaztek publikun zarixe, baina bueno, bai. Ja, ez, baina izateat finalea iatze hori. Ja. Ez? Botazio gintziek, ez? Finalea iatzie. Botazio gehien azazkekenak finalea iatzitukela. Izetek, hoi kantu zartze txibe, esan bai hau, orduan, peñik bota etxik kantu hosek, da, gexena botatzei bena, lehen gelditzeana hori finalea zea zuzenin, da beste hiru finalistak jurauek legitze txik. Claro. Ja. Lehenengo hogei horiek horti behiek aukeratze txikibe. Batxe. Gazteaguk. Bai. Dana jurauek txik, lehenengo selekzizue, geho finala, da geho finalen irabazlire, bai. Baina, aurten adibidez oan grupazo bat, When Evil Comes, izena zauek gazteizku dituk, metala, hola, metal una gainea, arroio metalcore nahiko tekniku da hola. Da, claro, eske nere baremun arabera, ni goxe ima honitxoan, behintze finaleako pasi ez, baina, claro, azkenin... betiko hauzek, ez? Estilo batzuk... estilo batzuk... Zauko lekuik. Tristidek, baina txako lekuik. Eta hori kontzertukine asko antzemategi. Kontzertu lortzako gara jene. Horretik bat galdetzen nian aber zen moguz dago izten kontzertu mateko eta hori. Eske, oain azteiz, eozein herritako gaztetxien eskatzen kontzertuek emateko, eta esate, ez. Hori? Eta gero, ez estio esaten, baina estio erantzuten, esate, bai, eske oain agentie okupauta dakeu. Ja, eske situazio... Eta gero, derrepente urrengo aztien jartze be kontzertue, punkeko txikazet taldena. Eta, bueno, gure ana baino gehiago jungo bituala punkeko talde horrena, pasikiat hori. Ze, hemen punk aitzek gehien bat eta gaztetxetan da hori. Baina, ez tek. Ja, tarte bat, ez? Guk adibidez azpetiko gaztetxin behin proagenian zaiti. Eta ez ginen ez erre lortuta zagen, bueno, jazta. Ez dio, gehiago bilatuko. Ja. Hemen txatin ibiltzen latazkue, nahiz eiberrea ezin baldin majun, intenta izak getariko gaztetxea ematei baldago egen. Naz? Gaina, getaiko gaztetxin, bertxio gauen junin bergaituk. Ez misen ahime, jun bergaituk, Unax, Markel hor, txatintzo deken batzuk, jun bergaituk. Arki. Batematik nahi baldin bazik ikusi. Noiz izango hori? Martxoak bost, uste ekela. Getaien bertxio gau edek. Ez zite ondo etortzen, baina ze bertxiona erde usta? O sorpresaek? Bastante sorpresaek, baina bueno. Ezan ibeat. Ai. Gojun genitxoan, oindala 2 urte? 3 urte, txikiat. Getaira jungen nitxoan, 2 urte. Getaira jungen nitxoan, eta jungen nitxkean Naruton kantu bat, Wiko kantue, Bob Esponjan kantue, gehi oso jovenean, Doraemonen kantue. Eta gu jungen nitxan hor, ertezaik oso ondo, oso eski. Ulertzek. Orduan, jungen nitxan, eta kista ondorten nuen. Eta horren zangen, urrengo urtin, beste kantu batzukin baita olakoinen, juningo dituk, eta urrengo urtin, pandemia izin nuen, orduan ezerrez. Eta aurten, el regreso. Hala, ondo ziok. Orduan, bakoitzek ikusi. Espero ze kantu dituken zen, nik ez txikua zango, ez sorpresa egin baina ez gaitu jungo serio. Vale, ondo ziok. Bai, hemen utziko jau, ondo analiz, gusto analiz. Ba, ni ondo.
Bai, nire txatini, Zoriat bestiko. txatinen nik uste jendia la ondala, bai. Orduan, bukatzeo normalin nio diatenaek ik zehose jo, eta nik gainetik improvisao jat nire betiko mierdien, nire betiko irulik, nik irulik bagarre jotzetxeat. Beti lik. Beti lik hoxe jotzetxeat. Así que, hijo izak naheken basien, naheken zea. Ingoiat, gitarri aldako ya ze... Ikerre esateik hobe aldrebez igual, bai, baino streamingen gauzeatik eta ez indek. Ez, ni gitarri ritmikamente jotzeat. Ba, solu jotze, bai, gitarri ritmikamente jotzea, da zea, Panteran lau solo jodizizku kabroiek. Ez que... Ja, gautxori... Ez, hori bai, ni taldin Ingozo. zean nauke. Taldin ritmiko nauke. Nik soloek ez dia jotzen, bueno, pare bat solo kenduta baino. Nik erresa jotzeatela, entre comillas. Entre comillas. Zigatze jo. Naena, eman... Riff bat ertetxigena, ni jungo nauk zeaten. Hau xe jokeat, zeok. Egon nahi. Hoiek zeako azkeneo riffe. Framed Pieceseko tin hori hoiek. Aio, anoi! Aio!